Egoitzelaia Hendaiakoa. Ados, Belen galdera da, zu txapelgontan zure helburuetan zer den, zer nahiko zinukeen eskaini alde batetik, publikoari edo jendeari, eta zer nahiko zinukeen jaso? Eskaini nire bertsiorik onena, nahiko nuke eskaini. Hau da, bertsolari bakoitzak baditugu bertsio desberdinak unearen arabera. Espero dut une honean heltzea eta nire bertsiorik onena eskaini ahal izatea. Eta ez dut jasotzeko ez dut deus espero, deus jasotzea. Beraz, arron tranquil joan naiz. Eta zer da zure helburu pertsonala azken batean txapelgoan izen emaiteko garaian edo berba ez da pertsonala edo zer? Bai ez, helburua taldekakoa da. Ez dut ikusten helburu pertsonal bezala txapelketak, gero emaitzak etortzen baldin badira, etorriko dira, etortzen diren bezala joaten dira emaitzak, beraz alperrik dira. Finean bakoitzak egiten du bere lana ahalik eta ongien, epaileek hala eginen dute. Ari gara baloratzen zerbait ezin dena baloratu, beraz kulturaren alde, bersogintzaren alde eta euskararen alde parte hartzen du txapelketan. Justuki bertsolaritzaren alde diozu, baina ze eskaintzen du txapelketak jakinik ez dela bertsolaritzaren alde bakarra? Zer eskaintzen dio txapelketak bertsolaritzaren sareari edo mugimenduari? Bertsolaritzaren ezakinik oso estu lotzen ditut euskara eta bersoa euskararekin egiten delako. Gehien bat ematen diona da euskarari toki bat, gune bat, une bat, eta hain zuzen ere bersoa erabiltzen da euskararen espresio goren bezala, hau da jolasten zara hizkuntzarekin. Hori da bertsolaritzak eskaintzen dion euskarari, eta euskarak berak bertsolaritzari, halaber. Ados. Azken galdera bezala beraz, baliteke txapelketaren aitzakian edo txapelketaren egoera hontan hurbiltzea jende bat ez dena baita ezpada bertsozalea, bertso saio bat entzutera. Zein mezu igorriko zenioke dudan den pertsona horri, etor dadin bertso saio hortara, zer du bertsolaritzak eskaintzeko? Bai, une goxo bat pasako dute seguraski, espero ez dituzten gauzak entzun eta ikusiko dituzte, eta ez dakit saltzeko modurik onena arriskatzea da eta pausua ematea saio batera joateko, ez derrigor txapelketara, saio batek eramango zaitu beste batera. Hoxe da dena. Ados. Ongi.